Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri gaurko hitzaldira. E, gaurkoan eliburutegiaren inguruan hitz egingo dugu, bale? Badakizue, udalerri guztietan liburutegia baldin daukagu, fisikoki liburuak irakurtzeko aukera izaten dugula, eta kasu honetan, gauza bera, baina liburu fisikoak izan ordez, liburu formatu digitalean, bale? Edo, e-booka esango genukena, bale? Liburu horiek nolabait irakurtzeko aukera izateko, bale? Zerbitzu berdina, baina liburu fisikoak izan ordez, gauza honetan, formatu digitalean, bale? Zer da eliburutegia? Eusko Jaurlaritzak herritarren eskura jartzen duen internet bidezko liburu elektronikoak, filmak eta ikus-entzunezkoak mailegatzeko zerbitzua da. Lehen liburuak aipatu dut, baina filmak eta ikus-entzunezkoak ere eskuratzeko aukera izango dugu. Lehen esan dizudan bezala, Euskal Herri mailan liburutegietan daukagun aukera berdinak, baina formatu fisikoan izan ordez, formatu digitalean izango litzateke. Nola funtzionatzen du? Liburutegiak e-book katalogo zabala du euskaraz, gaztelaniaz eta beste hizkuntza batuen, adibidez, inglesa. Liburu digitalen katalogoa etengabe eguneratzen da eta bi modalitateetan goza daiteke, streaming eta deskarga. Streaming da zuzenean online nolabait irakurtzeko ikusteko aukera izatea, eta deskargan aukera hori izan litzateke artxiboa deskargatu eta ondoren gure erreaderrean, liburu elektronikoan edo ordenagailuan edo tabletean, horren erabilpena egingo genuke. Kasuaren arabera, danok ez dauzkagu aukera berdinak, zentzu horretan, beraz, horma bakoitzaren arabera, Nola erabili alde dugu eliburutegia? Euskadiko irakurketa sare publikoko liburutegi batera joan behar dugu, eta erregistratu. Aldez aurretik hauetako liburutegi batean erabiltzaileak baldin bagara, eta gure nolabait zenbakia eta pasaitza baldin badukagu, orduan ez genuke berriro erregistratu behar, ze ja erregistratuta gaude, baina oraindik ez bagara erabiltzaileak, lehenengo Euskadiko irakurketa sare publikoko liburutegi batera joan beharra daukagu, bertan izena eman, beraz, ben altan eman daia izen bat edo, erabiltzaile bat eta pasabidez bat lortuko dugu, eta horrekin eliburutegiko plataformara sartu gaitezke, Hau da, edozen webgunetan egiten den moduan, iaia, erabiltzaile eta pasabidez bat izango dugu, eta hori, sare publikoko liburutegi batean altan ematen lortzen dugu, Beraz, derrigorrezkoa da erabiltzaile bat eta pasabidez bat izatea, sisteman sartu ahal izateko, Webgunea zein da? Errexena daukazuena da, Googleen bilatzea, eliburutegia, eta lehenengoa agertzen da. Beraz, ez dauka misterio handirik nola sartu. Hautatuko nuke zen sistematen ere sartu nahi dugun, erabiltzailea eta pasabideza erabiliko dugu identifikatzeko, eta pen identifikatuta, nolabait plataforma barruan nengo ginateke, eta bertan aukeratuko genuke zer irakurri nahi dugun, edo zer ikusi nahi dugun, Zer gertatzen da,
dagoeneko altan emaldarin gaude eta pasaitz hori azten bazegu, bueno, hor pantailan ikus dezakezue, vale? Eta zen webunetan izaten dugu aukera hau. Vale? Pasaitza aztu zaizu, bertan klikatuko den duke, eta horren bitartez, nolabait, pasaitz berri bat sartzeko aukera izango genuke, vale? Bueno, mango pausak irakurriko izkizue, sakatu pasaitza aztu zaizu, ondoren irabiltzaile zenbakia edo posta elektroniko idatzi behar dugu, vale? Bertara bidaltzen bai digute pasaitz berria, vale? Edo aukera berria sartzeko esteka. Sakatu pasaitza aztu zaizu eta datuak idatzi, erabiltzaile zenbakia eta posta elektronikoa. Vale? Bueno, ia edozen webunetan ikus dezakegun pantaila bada. Beraz, zentzu horretan ez diot nolabait garrantzi handirik emango, ze edozen webunetan ikus dezakezue kasu hori, bale? Bueno, gogoratzen dizuet zalantzaren bat edo limako ez prozesuan, komentarioan atal daukazuela, bertan idatzi eta noizan ben begiratzen joango naiz, zuen zalantzoiek argitzeko, bale? Dugu. Nola sartu eleburtegian, Euskadiko irakurketa sare publikoko bazkidez bagara, lehen esan dezuedan bezala, lehenengo hauetako liburutegi batera joan barri izango dugu, bertan txartela askatuko, da altan emango gara erabiltzaile bezala, sistema hontan, edo sare honetan, bale? Eta altan ematerako garaian, bazkide zenbaki bat eta pasaitz bat edo gakoa lortuko dugu, bale? Eta dozen webunetan izaten dugun bezala eta lehen ikusegun moduan, erabiltzailea eta pasaitza, bale? Horrekin identifikatuko gara. Behin plataformara joaten garenean, gure pasaitza eta gure erabiltzailea jarriko dugu, eta hemengo irudien ikus dezakeen zuen bezala, vale? Dagoeneko ja plataforma honetan liburu bat bilatu dugu eta deskargatzeko aukera izango nuke, vale? Beraz, pausak oso sinpleak dira. Behin identifikatuta, ikusi nahi duguna bilatuko dugu, vale? Zerren arabera, edozein webunetan izaten dugu bezala, filtroak izango ditugu, vale? Iragazkiak, eta horien bitartez, guk nahi dugun elementua bilatuko dugu, vale? Elementu berrienak, hau da, gehitu diren liburu berrienak, edo filma berrienak, vale? Edo gai baten arabera, gai bat aukeratu genuke, eta horren arabera, gai hori nolabait daukaten liburuak edo filmak edo agurtuko lirateke, vale? Edo izenburu bat ere edo autore bat zuzenean idatzita, vale? Idazle bat. Edo filmako egilea, vale? Kasuaren arabera, hori, iragazkiak erabilita, asko zerrezago izango dugu guk topatu nahi dugun elementu hori topatzea, vale? Beraz, elementu aukertuko nuke, eta bertan irudi hontan ikus dezakezu bezala, kasu hontan liburu bada, hor agertzen da liburu honen informazioa, egilea, ISBN zenbakia, zein hizkuntzatan dagoen, vale? Hor daukagu informazio dexente. Eta horren eskuldian, daukagu bi aukera, vale? Irakurtzeko, online streamingen nolabait irakurtzeko, eta bigarrengo aukera hori deskargatzeko, vale? Fletxa bera daukan ikon horrekin. Hauetako aukera baten klikatuta, kliketako genuke nahi dut aukeran, eta ondoren onartu, vale? Hau da, nolabait kondizioak onartu egingo genituzke, vale? Edozein webunetan gertatzen den moduan, edozein zerbitzu digitalekin gertatzen den moduan, nolabait arau batzuk daude, vale? Politika batzuk daude, datuen politika batzuk, eta zerbitzua erabiltzako garaian politika edo arauek onartzen ditugu, vale? Beraz, erabil dezagun zentzuz eta erabilpen on bat eman tresna honi, vale? Beste kasua, vale?
Bi ikono dela aipatu dizuet, hemen irudian hobeto ikusten dira bi ikono hauek, ezkerreko ikono hori deskargatzeko eta irakurri jartzena streamingen irakurtzeko aukera ematen digun aukera hori da. Orduan, hemen ere dagoeneko identifikatuta gaude eta sakatu nire mailegak eta irakurtzeko irakurri sakatuko dugu. Vale? Orduan, hau liburu fisikoekin gertatzen den bezala, liburutegietan, vale? Mailegu bat da, eta nolabait liburu irakurtzeko epe mugatu bat daukagu. Vale? Korrez nago eta bat egun izaten dira, eta irudientan ikusten duzue, nolabait liburu hori aukeratu dugu, mailegatu digute, eta bertan ikus dezakezue mailegu data, vale? Noiz mailegatu digute, eta mailegatu goza noiz arte daukagun mailego, vale? Ez dakit hor irudian ez dando irakurtzen ze jartzen duen, vale? Gauza da, noiztik, noiz arte daukazun mailego hori, vale? Beraz, zalantzaren bat bali maukagu, hor daukagu datu hori. Bestaletik, liburutegietan gertatzen dena, liburu fisikoin zer da? Zer gertatzen da, perik ez badeo izan liburua amaitzeko, eta oraindik ere liburu hori irakurtzen jarraitu nahi baldin badugu. Berriro eskatu beharko nuke liburu horren mailegoa kasu honetan. Vale? Liburutegi fisikoetan, liburu fisikoekin luzatu egin daiteke, vale? Kasu honetan ezin da luzatu, eskaera berri bat egin behar da liburua irakurtzen jarraitu ahal izateko. Vale? Vale. Omen dator nolabait zalantze gehien sortzen duen edo arazetako bat, vale? Eta izaten da nola irakurri deskarratutako liburu bat. Lehen aipatu dugu, bi aukera genula, kasu honetan, mailegua liburua deskargatzeko eta gero hori guri liburu elektronikora pasa, bale, irakurri izateko edo tablet batera edo zen sistematan, bale? Beste aukera, streamingen irakurtzea zen. Streamingen irakurtzeko, ez dago arazorik ze online irakurtzen da, bale? Baina, beste kasuan, edo zen aparatu erabilita, arazo berri izango nuke, bale? Liburu elektroniko hauek ere, liburu fisiokekin gertatzen den moduan, filmekin gertatzen den moduan, eskubide, derechos de autor ditzen den hori daukaten, bale? Orduan, hauetako gauzekin gertatzen den bezala, edozein kasutan, bale? Kasu hontan, mailegatu egiten digute liburu irakurtzeko, baina libururekin ezin ditugu liburu horiek nolabait, gero komertzializatu, kopiatu, bale? Beste bati utzi, ezin da hori egin, bale? Guri eman digute mailegu hori, pertsona zehatz konkretu bati eta epe konkretu batean irakurri ahal izateko eta bakarrik irakurtzeko, ez beste ezer egiteko, bale? Eta, liburua behin deskargatuta, beste gauza bat ere beharra daukagu, bale? Eta hemen irakurri dezakezuena da, Adobe Digital Editions programa, bale? Liburu elektroniko guzti hauek segurtasun sistema daukate, DRM izena izaten dutena, bale? Eta nolabait segurtasun sistema hori nolabait sistemari adierazteko zuk benetan baimena eta badaukazula, bale? Edo liburu irakurtzen uzti ahal izateko, programa hau behar dugu, bale? Horretarako ere Adoberen IDE bat behar dugu, bale? Doainik izaten da, baina nolabait Adoberen sisteman altan eman behar dugu, bale? Adobeko programa guztiekin gertatzen den moduan, erabili izateko, gaur egun Adoberen IDE bat behar dugu, bale? Eta liburu elektronikoak irakurrietara deskargatzeko, bale? Orduan, programa horren bitartez azkenean, segurtasun sistema horrek nolabait desaktibatu egiten dugu, bale? Liburu irakurri ahal izateko, bale? Desaktibo esaten dut, baina ez da hori gertatzen dena, bale?
Eta, programaren bitartez nolabait lortzen dugu segurtasun hori nolabait kentzea, bale? Eta behin hori kenduta irakurtzeko aukera emango digu. Bale? Ez badugu hori egiten, naiz eta artxibo hori gure aparatura pasa, ezin izango dugu liburu hori irakurri, ez badugu segurtasuneko zati hori egiten. Bale? Laguntza gehiago behar izan ezkero, EPUB-eko atale hortan kontsultatu beharko zenukete, bale? Edo bestela, kazeta unetik pasa, eta aberre, egitea lortzen dugu, kazeta unetan programa hori ez daukagula, bale? Eta instalatu ere ezin daiteke egin, bale? Baina, behintzat pausoak adierazten edo, kasu horretan esplikatzeko aukera badaukagu, bale? Hori lehen komentatu dizuet, arau batzuk bete beharra dauzkagula, bale? Zentzuzko gauza batzuk dira, eta, bete egin behar dira, bale? Ez baitugu arauak betetzen, nolabait, eliburtiko sistema honetatik bota egingo gaituzte, eta ezin izango dugu sistema erabili, ez baitugu arauak betetzen, bale? Zentzu dira arauak? Maileguaren iraupera, 21 eguneko izango da, bale? Lehen ere aipatu dizuet. Ez badigu eman denbora liburua amaitzeko, kasu horretan mailegu berri bat eskatuko dugu, bale? Gehienez, 4 mailegu eduki ditzakegu pertsona bakoitzeko aldi berean, bale? Mailegu bat bukatutakoan, berri bat egin dezakezu, baina gehienez 4 mailegu era berean. Gehienez, 2 liburu erreserban eta 4 mailegurekin batera. Hau da, lehen aipatu dizuet, gehienez 4 mailegu izan daitezkela, baina 4 mailegu horietaz aparte, 2 reserba gehitu ditzakegu, bale? Hori da topea. Oraingoz behintzat horrela dago sistema. E-maila bidaltzean, bale, mailegua iraungi baino 5 egun lehenago, bale? Eta 6 gailu edo 6 ordenagailu aldi berean eskura daitezke, bale? Liburu berdina 6 gailu ezberdinetan erabilitzakegu, bale? Gehienez. Arau gehiago. Orain arte liburu eta zeipa hitz egin dugu, kasu honetan filmak, bale? Gogoratu, liburuak, filmak eta beste zeozer ere badaukagula. Ez direla bakarrik liburuak. Ikusentzunezkoak ere hortik izango ditugu, eta bar. Filmak. Filmen kasuan, bale? Filmen eta ikusentzunezkoen maileguen iraupena 72 orduko izango da, bale? Ez 21 egun, liburuekin gertatzen den moduan, bale? Eta kasu batzuetan 58 ordukoa, bale? Azkenean, filme eta ikusentzunezkoetan gertatzen dena zer da? Produktora edo, distribuidora hori esan da, bale? Nolabait, filma hori eta ikusentzunezko hori banatzeaz nolabait arduratzen den enpresa hori, bale? Beraiekin akordio batera iristen da, nolabait gero beraien material hori sistema honetan egoteko. Kasu horretan, kasu batzuetarako 72 ordu izango dira, bale? Hauetako material hauetako kasu batzuetan, eta beste kasu batzuetan 48 orduko izango da, bale? Akordio horren arabera. Eta gehienez 2 filme astean, bale? Liburuekin 4 ziren, bale? 4 mailegu era berean, kasu honetan 2 filme astean, limite bezala, bale? Aste hori bukatutakoan, beste 2 filme nolabait mailegatu ditzazkegu, bale? Aldizkarien kasuan, mailegun eta biztaratzen mugari gabe, bale? Kasu honetan ez dago mugarik, bale? Eliburtiko arauak. E-bookek erabilera lizentziak dituzte eta eliburtegiko erabiltzaileentzat, bale? Baimendu da. Ez beste edozein erabiltzaileentzat. Horregatik lehen aipatu dizuet,
liburu bat mailegatzen digutenean, liburu hori guretzako da, bale, eskatu dugun pertsona horrentzat da, eta ez beste inorentzat, beraz, ezin zaio liburu artxibo hori utzi beste erabiltzaile bateri, bale? Berdin dio sistema edo plataformaren erabiltzailea den edo ez. Ezin zaio nolabait artxibo hori pasa edo lizentzia hori pasa pertsona horri, bale? Bakoitzak eskatu beharko du eta sistematik kanpo plataforman altan ez badago, altan eman beharko du lehenengo sisteman eta berak nolabait mailegu hori eskatu. E-bookak edo plataformako beste eduki batzuk ezin zaizkio beste inori banatu, orain aipatu izan bezala, plataformaren eduki guztiak dagokion argitaletxearen edo hornitzailearen titulartasun esklusiboak dira, bale? Bueno, edozein materialekin gertatzen den modan gaur egun, bale? Derechos de autor deitzen den hori, bale? Bueno, liburuak, musika, filmak, bale? Material hauetako material guztia, bakoitzak nolabait eskubide horiek, bale? Norbaitek dauzka. Ez irakurtzen duen edo ikusten duen pertsonak, baizik eta sortu duenak. Eta, kasu honetan, lehen aipatu dizuet, argitaletxeak edo hornitzaileekin nolabait hauekin akordio batera iristen dira, beraiek nolabait daukate material hori banatzeko eskubide hori, eta ondorioz guk bakarrik nolabait filmen kasuan edo ikusentzunezkoen kasuan, material ikusteko aukera izango besterik ez, ezin dugu kopiarik egin, ezin dugu banatu, ezin dugu beste inorei pasa, eta liburuekin gauza berdina, Eta, bukatzeko, plataformak, edukiak babesteko hainbat sistema ditu, lehen aipatu dizuet, liburuen kasuan, DRM-ko sistema, nolabait, segurtasun sistema erabiltzen dira, eta filmen kasuan ere, digitalki horrelako sistema erabiltzen da, Horre, egoten dira diferentzia txiki batzuk, baina, esan ezagun dana DRM-ko protekzio sistema hori erabiltzen dutela, besteko, eta nolabait erabiltzeko ematen diguten baimena, oso epe mugatu batekoa da, liburuen kasuan esan dugu, 21 egun, filmen kasuan, astean 2, arauekin jarritzeko dugu, lizentziak orden arabera, erabiltzaileek ezin dituzte e-liburutegiko edukiak kopiatu, grabatu, banatu eta merkaturatu, Hau da, ezin da material hori saldu, ez beste inori pasa, ez da kopia bat egin, ez da grabatu ere egin. Erabiltzaileak edozein arau austeren erantzule dira. Beraz, lehen ere esan dizuan bezala, arauak ez baitugu betetzen, plataformatik bota egingo gaituzte. Beraz, arauak bete mesedez. Plataformaren edukiak eta zerbitzuak baimenik gabe erabiltzen dituzten erabiltzaileek plataformatik bota daitezke, lehen aipatu dizuen. Beraz, zentzuzko katu mesedez eta arauak bete, Labur bilduz, e-liburutegia gozatzeko beharrezkoa da Euskadiko irakurketa sare publikoko liburutegi publiko batean erregistratuta egotea. Berdin dio zein liburutegitan, Badakizue, zuen liburutegiko karnetarekin ere edozein liburu sareko edozein liburutegira joan da, liburu bat ere hartu dezakezue, Gero, liburutegi berdinan bueltatu beharko zenukete. Kasu honetan, edozein hauetako liburutegian altan manda baldin bagode, e-liburutegiko plataforman sartu gaitezke gure erabiltzaile edo bazkideko de horrekin eta pasaitzarekin, Lan aukeratu, bazkide zenbakia eta gako idatzi, eta, iraupenak ondo goratu, 21 egun liburuen kasuan, eta 72 edo 48 ordu filmetarako, Denbora hori pasatutakoan, ezin izango dugu berriro nolabait material hori ikusi, berriro eskaera berri bat egin beharko genuke, Ezin da luzapenik epea hori luzatu, ez liburuetan, ez filmetan, Eta filmetan ere, horatu, astean 2 filme bakarrik direla. Aldizkarietan ordez, ez dago mugarik, Beraz, segun eta zer ikusi nahi dugun, zentzu horretan, aldizkarietan abantai txiki bat izango dugu, Ez dakit, zalantzari daukazuten, zalantzari baldin daukazute, orain da momentua
komentatzeko, eta barantzuten saiatuko naiz bestela, gaurkoz hemen utziko dugu, eta, mila esker gaurkoan hemen egotagatik, bale? Badakizu astero hitzaldi berri bat izate egon duguela, asteartean euskeraz, ostegunetan gazteleraz, kasu honetan Eliburutegiko plataformaren inguruko hitzaldia izan dugu, bale? Hurrengo astean hitzaldi berri bat izango dugu, dispositiboetan, telefonoetan eta edo tabletetan, gauzak gordetzeko nolabait, nola kudeatu, bale? Horretarako dauzkagun aukerak, aplikazioak eta horren inguruko hitzaldi txiki bat izango da, bale? Zalantzarik ez dakazutenez, edo bentsat hemen ez ditut ikusten, bale? Hemen utziko du gaurkoz. Mila esker gurekin hemen egotagatik, eta hurrengora arte. Agur!